Beno ba, zenbaki osoekin jarraituz, zenbaki osoen arteko batuketak eta kenketak ikusiko ditugu tutorial honetan. Batuketak eta kenketak, zenbaki osoak ondoren ikusten dituzuen moduan imaginatuko ditugu. Hau da, zuzenlerro vertikal batean kokatuta. Zuzenaren erdian, zeroa eukiko genuke bai, eta goitik zenbaki positiboak leudeke. Eta zeroaren azpitik zenbaki negatiboak. Bai? Orduan, batuketa bat izango litzateke, zuzenlerro honetan batzea da gehitzea edo igotzea, zuzenlerroan. Bai? Eta kenketa izango da kontrakoa, bai? Kenketa bat izango da zuzenlerroan jeistea, bai? Zeoz iruri zerbait kentzen badiot, gutxiago daukat, bai? Jeisten naiz. Vale. Orduan, guazen batuketarekin. Demagun, -3 gehi 2. Beraz, -3tik abiatzen gara, hementxe daukagu, gehi 2 denez, batuketa denez, 2 igo bat, 2, -3 gehi 2, -1 izango litzateke. Oso ondo, beste adibidetxo bat. -2 gehi 5. Kasu honetan, -2tik abiatzen gara, eta gehi 5 denez, batuketa denez, gora 5 igo beharko ditugu, bat, 2, 3, 4 da 5, beraz, -2 gehi 5, 3 izango litzateke. Kenketa esan dugun moduan, jeistea izango litzateke, bai? Orduan, guazen adibidetxo batekin. 2 ken 3. 2tik abiatzen gara, eta ken 3 denez, 3 jeitsi behar ditugu, bat, 2, eta 3, beraz, 2 ken 3, -1 izango litzateke. Eta azkenengo adibidetxo bat. -1 ken 2. Kasu honetan, -1etik abiatzen gara. Eta ken 2 denez, 2 bera egin behar ditugu, bat, eta 2. Beraz, -1 ken 2, -3 izango litzateke. Ondo da. Arazoa dator zenbakiak oso handiak direnean. Kasu hauetan adibidez. Ez da oso erosoa zuzenlerroan pentsatzea zenbaki handiekin. Bai, orduan, honetarako 2 trukotxo irakatsiko dizkizuet. Lehenengoa. 2 zenbakiak negatiboak badira, batuketa egiten dugu, eta minus ikurra jartzen diogu emaitzari. Lehenengo adibidean adibidez, -12 ken 24, 2 zenbakiek aurretik ikur negatiboa daukate, beraz, 2 zenbakiak negatiboak dira. Orduan egiten dena da, 2 zenbakiak batu, 12 gehi 24, 36, eta ikur negatiboa jarri emaitzari. Hau da, -12 ken 24 da, 12 eta 24 sorditu dela, 36 sorditu dela legia, bai, beraz, bien batura, baina zorra denez, ikur negatiboarekin. Hori da lehenengo trukotxoa. Bigarrena. Bata negatiboa eta bestea positiboa bada, bien arteko handiena ken txikiena egin, eta gero handienaren ikurra jarriko diogu emaitzari. Bigarren adibidean, bata negatiboa da, -22, gehi 32 bestea positiboa. Orduan esaten digute, trukoa dela. Handiena ken txikiena egiten dugu, beraz, handiena da 32. 32 ken 22, 10, eta orain jartzen diogu bien artean handienaren ikurra. Kasu honetan, handiena 32 da, beraz, 32 positiboa denez, emaitzari jartzen diogu handienaren ikurra. Eta hau litzateke, plus 10. Bale, batzuetan, batuketak eta kenketetan parentesiak agertzen zaizkigu, bai? Orduan, nola egiten da parentesiak agertzen direnean. Bi kasu hauetan adibidez. Hemen, -3 gehi -2 daukagu. Bai, zergaitik jartzen da parentesia? Ba, matematiketan 2 ikur gehi minus ezin direlako bata bestearen atzetik jarraian idatzi. Bai, parentesi batekin banandu beharko ditugu beti. Bai, ezin direla gehi minus 2 ikur jarraian agertu, ez bider gehi, zati plus, ezer, bale? Beti 2 ikur jarraian ezin dira agertu. Parentesi baten bitartez bereiztu beharko ditugu. Orduan, kasu hauetan zer egiten da? Batuketak eta kenketak egin baino lehen, bai, parentesiak kendu beharko ditugu, eta horretarako zeinuen erregelak erabili beharko ditugu parentesiak kentzeko, bai? Eta zeinuen erregela ondokoa da. Badakigu, plus eta minus baldin badaukagu, ez? Parentesia horretik plus eta ondoren barruan plus, ba, plus usten dugula, bai, zenbakia. Parentesia horrean minus eta ondoren barruan minus agertzen bada, plus dela ere bai.
eta parentesi aurrean minus, eta ondoren plus agertzen bada, minus dela, eta edo alderantziz bata lehenengoa plus, parentesi aurretik eta ondoren minus agertzen bada, minus dela. Hau da, laburtuz, bi ikurrak plus plus edo minus minus bada, plus geratzen dela parentesi barruko zenbakia, eta bata negatiboa eta bestea positiboa bada, minus geratzen dela, bai? Bai parentesi aurretik minus eta gero plus edukita edo plus eta minus edukita, bai? Orduan, ezberdina direnean, minus. Ikurrak berdina direnean, plus. Orduan, adibidetxo batekin hobetu ulertuko dugu, kasu honetan, lehenengo adibidean. Minus iru gehi minus bi, bai? Hemen, minus iru gehi minus da plus minus badakigu bi ikurrak ezberdina direnean, minus dela. Orduan, minus iru ken bi, egiten dugu batuketa, arau erabiliz, eta ondoren biak negatiboa direnez, bien arteko batuketa egin, eta ikur negatiboa jartzen diogu. Bazen bigarren adibidearekin. Plus minus amairu, ken minus sortzi, bai? Goazen apurka-apurka, orduan. Hemen, plus minus daukagunez, bata positibo eta bestea negatiboa, negatibo geratzen da, minus amairu, eta hemen bi ikurrak berdina direnez, minus minus, ikurra aldatzen diogu, plus sortzi. Geratzen da parentesi barrukoa. Eta kasu honetan, badakigu, bata negatiboa eta bestea positiboa denean, egiten genuena zen, ondiena ken txikiena, amairu ken sortzi, beraz bost, eta orain jartzen diogu bien artean ondienaren ikurra. Kasu honetan amairu ondiagoa denez eta negatiboa denez, emaitzare negatiboa. Hau izango litzateke parentesiak ditugunean egiten dena. Eta batuketak eta kenketak batugai askorekin, bai? Batugai asko dauzkagunean, bai? Orduan, zer egiten dugu lehenengo? Lehenik eta behin, parentesiak ketuko genituzke, zeinuen erregelak erabiliz, aurreko diapositiban ikusi dugun moduan. Orduan, kasu honetan, horren baten diguten, buruketa, batuketa eta kenketa eragiketa hauetan, ikurrak kenduko genituzke. Minus iru, lehenengo ikurra, plus minus denean, minus bihurtzen da. Urrengo ikurra, parentesia horretik, plus minus denean, minus bihurtzen da. Eta urrengoa, minus eta minus denean, plus. Beraz, geratuko litzaiguke, minus iru ken bi, gehi zazpi, ken bost, gehi bat. Ondo da. Orain, hemen kenketa eta batuketa asko dauzkagu jarraian, eta hau bi eratan askatu daiteke. Bata, bi aukera daukagu, bale? Orduan, bata da, batuketak eta kenketak zuzenean egitea, hau da. Hau bat geneukan, bai, egitea zuzenean. Minus iru, ken bi, minus bost. Minus bost, gehitzen bat dizkiot zazpi, minus bost, gehi zazpi, bi, plus bi, ken bost, minus iru. Minus iru, gehi bat, minus bi. Bale, hau izango litzateke, buruz egitea apurka-apurka. Ezkerretik eskumara, batuketak eta kenketa guztiak. Hau da, erabat. Beste erabat, apurtxo bat agian errezago, batuketak alde batetik egiteak eta gero kentzea, honen ikusiko dugu. Bigarren aukera da, positiboak alde batetik batu, agertzen diren zenbaki positiboak alde batetik batu, eta negatiboak bestetik. Eta ondorien, bien arteko kenketa egitea, hau da, positiboak, ken negatiboak. Orduan, hemen genukan adibide honetan, izango litzateke. Positibo guztiak alde batetik batu, zintzu dira positiboak, zazpi eta bat, eta gero, ken, negatibo guztiak ere batuta, negatiboa dira, iru, bi, ikurri gabe, iru, bi, eta bost. Orduan, geratuko litzaiguke, positiboak zazpi gehi bat, horri, batuketa hori, ken, negatiboen batuketa, iru, bi, eta bost. Orduan, zazpi gehi bat, sortzi litzateke, ken, eta iru gehi bi gehi bost, amar. Beraz, sortzi ken amar, minus bi izango litzateke. Oda, bigarren era. Bietako edozein erabilizen ezakete. Eta batuketak eta kenketak parentesi barruan. Zer gertatzen da, parentesien aurretik, parentesien artean, batuketak eta kenketak baditu, parentesien aurretik agertzen den zeinuari erreparatu beharko diogu. Eta hau, negatiboa bada, parentesi barruko zeinu guztiak aldatuko ditugu.
Parentesien aurretik agertzen den zeinua begiratu beharko dugu. Eta negatiboa da, parentesi barruko zeinu guztiak aldatu beharko ditugu. Eta parentesiak desagertuko lirateke. Aldiz, parentesiaren aurretik dagoen zeinua positiboa bada, dauden moduan utziko ditugu parentesi barruko batugai guztiak. Gai guztiak. Adibidez, kasu honetan. Daukagu. Lehenengo parentesiaren arroan ikur negatiboa. Honek esan nahi du barruko guztiei zeinua aldatu beharko diogula. Eta bigarren parentesiaren aurrean ikur positiboa. Beraz, barrukoak geratuko lirateke dauden moduan. Hau da. Honek guztiak aldatuta, minus 5 bihurtuko da plus 5, bi bihurtuko da minus 2. Ondorengoa plus daukan parentesia aurretik ez da ikurrik aldatzen, beraz geratzen da minus 7 ken 2. Eta orain besterik gabe batuketa egitea litzateke, 5 ken 2, 3 ken 7, minus 4, minus 4 ken 2, minus 6. Hau litzateke batuketak eta kenketak egiteko modua. Orduan, honen inguruko eskematxo bat egin ondoren kuadernoan, eskatuko nizueke jarraien jarri dizkizuedan ariketatxo hauek egitea ikusteko ulertu dugun, bale? Eta horrengo gunean, denon artean zuzenduko ditugu, taldeka.